ez dugu murrizketarik nahi, ezesko borobila, esaten diegu, neurri, erreforma eta dekretuka da guzti hauei, inposatuak direlako lehenengo eta bat, guk ez ditugulako erabaki, Euskal Herrian ez dira erabaki, eta bereziki injustuak eta krudelak direlako. Beraz, azpimarratu nahi dugu, Euskal Herriak bere etorkizun politikoa ezezik ekonomikoa ere eraikitzeko behar duen marko politiko burujabearen alde lan egin behar dala, Euskal Herriak lehen bai lehen burujabetza ekonomikoa behar duela, ba, gure erabaki propioak hartu alizateko arlo laboralean, fiskalean, sozialean, oroar ekonomikoan. Jendarte eredu berri bat eraikitzeko behar dugu burujabetza politiko eta ekonomikoa. Eta marko hori, marko berri hori lortzeko bidean, eta inposatu zaizkigun neurri hoiei herri bezala aurre egiteko, herri bezala planto egiteko, instituzio eta eragile ezberdinen arteko elkarlana eta akordioaren beharra aldarrikatu nahi diogu. Herri bezala, aritzeko unea iritsi da, eta ez da eslogan bat, baizik eta premiak berak egunero ere gero eta argiago erakusten digun kontu bat. Hiru gai zehatzen inguruko, adostasuna bilatzeko deia egiten diegu beraz, beste eragile guztiei. Bat, Gobernu Espainiarrak onartu dituen dekretuei erantzutea. Erantzun egin behar diegu, baina nola. Hitz egin dezagun, adostu dezagun. Bigarrena, politika fiskal berri baten inguruko adostasuna ere lortu behar dugu. Eta hirugarrena, Madriletik inposatu nahi den aurrekontuen egonkortasun legeari aurre egitea ezinbestekoa da. Bestela, orain 14. paga, urrengoan beste gauza bat eta urrengoan beste bat izango da. Eta arazoa muin-muinekoa da markoaren beraren agorpena eta baliorik eza.